esandakoa betetzen bada, independentzia lortu zuenetik Georgian gaur aldatu da lehenengoz gobernua modu demokratikoan. Hala esan du Bidzina Ivanishvili Georgiako ametsa oposizioko koalizioaren buruzagiak. Baina Mikhail Saakashvili Georgiako presidentearen alderdiak esan du eurak izan direla garaile. Emaitza kontrajarri horiek ondo adierazten dute Georgiako gizartean dagoen zatiketa. Giro hori nabarmen areagotu da orain dela 2 aste oposizioak espetxe bateko torturen bideoa atera zuenetik. Auzi horrek kalte handia egin dio presidentearen alderdiari inkesta guztiek esan dutenez. Mikhail Saakashvili 2003ko Larrosen iraultzari esker heldu zen agintera, eta Georgia Errusiatik alde egin eta mendebaldera begira ipini zuen. Poliziaren ustelkeriari amaiera eman zion, baina azken urteetan estatu autoritarioa eratzea leporatu dio oposizioak 2008ko udan Errusiaren kontra izandako gerraren ostean batik bat. Bidzina Ivanishvili oposizioko burua ostera Errusiaren aldekoa da. Han sekulako dirutza egin du eta Georgia berriro ere Errusiara begira jarri nahi du. Gaurko hauteskundeek garrantzi handia dute. Urte bibarru Georgia errepublika parlamentarioa izango baita. Presidenteak ez du gaur egungo ahalmena izango, agintari nagusia parlamentuak aukeratutako lehen ministroa izango baita.